Kaixo, bideo labur honetan azalduko dizuet zelan aldo zuen kontsultatu zuen gizarte segurantzako zenbakia NUS delakoa. Horretarako, helbide barran edo fitxa berri bat, zean egingo dugu, zabalduko dugu fitxa berri bat, eta helbide barran idatziko dugu portal.segmarratxoasocial.gov.es. Bueno, hemen egingo dugu klik esteka honetan, vida laboral e informes gune honetan. Eta hemen jisten bagara pizka bat gehiago, agertuko zaigu acreditación del número de la seguridad social. Klikatzen dugu hor, bai. Eta behin horri honetara helduta, klikatzen dugu solicitar informe edo txosten eskatu. Eta hemen agertzen zaigu lehiotxo hau, eta lehiotxo honetan agertzen dira zelan ze modu daukagun gizarte segurantzaren aurrean identifikatzeko. Eta nik usteot errezena erabiltzeko momentu honetan dela via SMS, horretarako orduan eduki behar duzu telefonoa eskutan, eta emoten dugu jarraitu. Jarraitzen dugunean, agertzen zaizkigu identifikatzeko era desberdinak, eta guk esan bezala, klikatuko dugu SM bidez. Bueno, hemen eskatzen digute nan zenbakia, jaioteguna, eta telefono mugikorraren zenbakia. Telefono mugikorrau parkatu, esan behar da, eskuan daukazuena, telefono zenbaki horretara, bidaliko da, SMS mezu bat, kodigo batekin. Behin datu horiek sartuta, izango duzu aukera, txosten hori zuen NUS zenbakiarekin deskargatzeko. Klikatzen baduzu hemen duplicado resolución, deskargatu aldo zuen txostena. Behin datuak sartuta eta telefono heldu batzuen kodikoa sartuta, agertuko zaizue pantaila hau, eta pantaila honetan lortu aldo zue txosten hori hemen botoian klikatuta. Txosten horretan agertzen dira zuen datuak eta zuen NUS zenbakia.